Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ikusi alduzu eguzki eklipsea gaur goizean, horrelakoak ez dira egunero gertatzen. Ziurrenik, hurrengoa ez dugu 2026 urtera arte ikusiko. Beraz, ikusi baduzue, zorionekoak zuek. Eklipsea Europako zati handi batean, Afrikako iparrekialdean eta Asia mendebaldean ikusi ahal izan da, baina 60 minutu soilik. Bueno, 60 minutu ez da ingutxi. Xamo zertarako. Get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then. Zientzialariei esker badakigu zergatik eta nola gertatzen diren eklipseak, baina historian zehar gizarte askok eklipseak ordena naturalaren nahasmendutzat hartu izan dituzte, edo zituzten, beste askok iragarpen txarrak zirela uste zuten. Antzinako herri askok, eta ez zain antzinakoek, azalpen espiritualak bilatu zituzten eguzki eta ilargi eklipsetarako. Itxuraz, azalezinak eta ausazkoak ziren fenomeno horiei zentzu ematen laguntzeko. Eskandinaviar mitologian, Ipar Europako bikingoek uste zuten eguzki eklipseak Eskol eta Ati izeneko bi otsoen erruak zirela. Elezarraren arabera, bi otso hauek gose ziren. Eskolek ilargia jan nahi zuen eta Atik eguzkia. Lurrean, bikingoek oihu egiten zuten Eskol eta Ati uxatzeko. Antzinako txinatarrek eguzki eklipseak zeruko erensuge batek eguzkia iresten zuenean gertatzen zirela esan ohi zuten. Txinako eklipse erregistroak munduko zaharrenetakoak dira eta 4.000 urte baino gehiago atzera egiten dute. Erensuge osatzeko eta eguzkia salbatzeko jendeak danborrak jo eta zarat handiak egiten zituen eklipse bat gertatzen zen bakoitzean. Eta noski eguzkia beti itzultzen zenez, tradizio horrekin jarraitu zuten luzaroan. Zezapore izango dut du eguzkiak otso eta erensugeentzat hain erakargarria izateko. Little darling, it's been a long, long, lonely winter. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun, and I say, it's all right. Entzun hau, jatearena baino gehiago gustatzen zaiteta. Batan Mabila herria, Togo eta Benin iparraldeko antzinako herria da. Kondairaren arabera, giza, serrea eta borrokak eguzkira eta ilargira edatu ziren, eta hauek elkarren artean borrokan hasi eta eklipsea eragiten zuten. Lehen buruzagi mitikoek, puka-puka eta kuilekokek eguzkiari eta ilargiari bakea erakusteko eskatu zieten herritarrei. Eklipse bakoitzean beraz, Batamali tribuko jendeak zeruko gorputzen arteko bakea sustatzeko barkamena eskatzen zieten elkarri. Tira ez dago gaizki, bakarren batek aitzaki horrekin eklipserik etzegoen urteetan, ez zuen barkamenik eskatzen. Baina orain kontan ni naiz, babes eskedatorena, letasunaren ingura, aldatu naiz, zure pentsatzen, odola iraki berriz, ezintasuna dagatik, zugabe, Hego Amerikako inkek Inti gurtzen zuten, eguzki jainko alguziduna. Inti oro har onbera zela uste zuten, baina eguzki eklipseak haren haserre eta nahigabearen seinale zirela ulertzen zuten. Eklipse baten ondoren, buruzagi espiritualak bere haserrearen iturria igartzen saiatzen ziren,
eta zein sakrifizio eskaini behar zuten erabakitzen zuten. Baraualdiak ohikoak izaten ziren eta baita animalien sakrifizioak ere. Horiek aintzinako mitoak dira, baina gaur egun oraindik eklipseari buruzko sinesmenak baditugu. Adibidez, erditzeak eragiten dituela. Beraz, adi aurdun dauden emakume guztiak, gaur izan daiteke zuen eguna. Ui, igual gaur, izeko goiuri. Asko dira, eklipse duen egunetan jaio diren pertsona famatuak, eta aski maitatuak. Adibidez, Donald Trump, 1956ko ekainaren 14an jaio zen. Haze esperantza emakume ordunentzat inigo. Hau akaso gehiago gustatuko zaizu. Rachel Weisz aktorea eguzki eklipse batean jaio zen. 1970ko martxoaren 7an jaio zen aktore ingelesa. The Constant Gardener filmarengatik Oscar saria jaso zuen. Ara, Alberto Iglesias donostiarrak egin zen film hartako soinu banda. Bai, zerbait gertatu zaigu hemen, hau etzen entzonik genuen bestia, baina bai. Eklipsea gora eta eklipsea bera, eta ez ditugu gaurko egun ofizialak. Aipatu badaude batzuk, ez pentsa? Gaur adibidez pastaren mundu eguna da. Eta gaur artisten mundu eguna da. Gaur operaren mundu eguna da. Eta gaur Juan Ignacio Artxuaga dator. Eta Ibai Sueskunekin ere hitz egingo dugu. Azaroaren 5ean Azkoienen egingo den ager topaketaren inguruan ariko gara Herrigorako kidearekin. Eta zein hizkuntzan eginiko filmez arituko gara. Eta gauza gehiagoren inguruan. Urriak 25 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Gaur pastaren mundu eguna da eta berari espagetiak soil gustatzen zaizkio. Olio pixkat eta batxuriarekin, eda kaso tomatearekin. Hola, misterio gehiagirik gabe. Julen goikotxe horbe gozo! Arratsaldeon. Eta ura zalea zara zu ere? Uraza zale ere bai. Uraza zalea ere bai, ezta? Hori ere bai. Uraza kategorikoa, tipula pixkat da olio pixkatekin, Aldearra. Bai, bia, pastari espagetiari botatzen zaion olio eta batxuriakin, uraza eta tipulakin, igual. Hori bai, aldela urarekin baino ardo botella batekin hobeto, Gaur artisten mundu eguna da, eta bera bai artista. Gaur Paristik datorren artista dirudi, hala marra urdin txuri hoiekin, eta azkazalak gorriz margotuta, eta... Goiuri ezeiz arandi, arratsaldeon! Txispa. Eta gaur operaren mundu eguna da, baina nik ez dakit opera kontatzen. Eizketa. Eta ez zaitez saiatu. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 457 du bidatzi eta asko gustatzen zenbaki hau. Arratsaldeak 13 minutu, urriak 25 eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Esandakoa, ongitorri guztioi bigarren kafera eta nola abietuko dugu gaurko saioa. Adibidez, kantu batekin. Eta kantua inorkemen eskatu ez duenez, neronek aukeratuko dut. Ama, aspaldi galdetu zidan zer nahi duzu handitan egin eta ni nola esan, foko azpian nola nere burua ikusteken daurrian alima ahonek aurkitzen amutxak dira esterik bizitza bakarra da ezer berririk musika egin nahi baduzu
Digo estena tokira Ta zobelare mandena Uxu errazkin, baina ber, noiz zatoz bueltan, zurekin kafe bat hartu nahi dugu. Bueltatu dira euskal artista guztiak gaur, mundu, nola da? Artisten mundu eguna da gaur ez? Artisten mundu eguna da, bai. Artista guztiak bildu dira azken egunetan. Frankfurtan. Bai. Itzuliko ziren, ez da? Ez da egit banik, uxu errazkin, itzuli zarete. Eta ez zaizu loiun lurra hartzea egokitu, ez da? Ze egun hauetako haizearekin. Ui, kontatu Uxue, kontatu. Beldur pixka pasako zuten. Egunero Galetzen zira zer ikasiko duzu gero edani Ba, itzuli dira, bai, eskerrak bazenuten garaia, Bizi, ondo bizizarete batzuk, bai. Julen Goikotxe Orbegozo, zeina zure maite duta? Ba, gaurko nire maite duta auzolana da. Asteburuan Ordizia Rock jaialdia ospatu da Ordizian, eta hor, bada taldetxo bat, Ordizia Rock ekintzak izena duena, eta, 3 eguneko jaialdia izaten da, egia esan, ostegunean kontzertutxo bat egiten da, eta ostiralean eta larun baten egiten da horrelako jaialdi formatoko ekitaldia edo kontzertuak, egun bakoitzean 3 kontzertu eta DJ ezberdinak izaten dira, eta maite dudana auzolana da, ze azkenean horrelako ekitaldi bat antolatzeak lan asko eskatzen du, aurreko produkzio lanak direla, gero jaialdi egiten den espazio ere egokitu behar da akustikarako, eta hortxe ibili gara, asteburuan zehar, eta aurreko aste osoan zehar ere, dozena bat lagun inguru, gauza batzuetan, besteetan, baina denon artean, hortxe, jaialdi aurrera ateratzea ere lortu dugu, eta hoxi, nire gaurko maite duta, auzolana. Goiuri ezei zarandia? Zer? Zein da zure maite duta? Horrekoan irakurri nuen artikulu batean Ursula K. Le Guin. Ursula Le Guin idazleak ipatuta, galdera bat egiten zioten eta bere erantzuna ez, eta galdetzen zioten inspirazioa edo idazteko inspirazioa nundik lortzen duen edo nun topatzen duen, eta berak esaten zuen gomendio bat botatzen zuen. Ahazteko Dostoievski eta Dostoievskik idatzitakoa, eta fijatzeko kaletako seinaleetan. Eta gero berak kontatzen zuen ez, batzutan hartzen ditula seinaleak eta alderantziz irakurri, eta horrela hitzak etortzen zaizkiola burura, eta horrela hitzen arteko jolaskatea egiten zuela, eta kriston grazia egin zidan, nola hain idazle saritu batek, esan zuen, idazteko, aztu Dostoievski eta irakurri kaleko seinaleak. Beraz, hor, bere gomendio eta orain nik egiten dudana kaletik noanean. Badaude jendea kaleko seinaleak irakurri beharrean zoratuta bizi dena matrikulekin, Julen Goikotxe Orbegozo. Bai, zautu duzu norbait? Bai, eta pentsatzen dut, baitek esango lukela ez, Leonardo da Vinciren ez dakit, ekuazio eta asmakizunak ikasi beharrean, matrikulei begiratu eta hoiekin jolasak eginez, akaso aterako dira gozak. Denbora makina tortu pasan ditu, numetan matrikulekin jolasean. Goiurik seinalak aipatu ditu, nik bat bereziki maite dut. Behin topatu nuen da hola bene-benetan, uste nuen pixkate inoiz meme bezala ikusitako ura erdi montajea zela. Eta behin Pauen ikusi nuen, trena hantxe igarotzen da, herriaren kanpokaldetik, nahiko lurmailako pasabide dituelarik, arriskutsu xamarrak diren horrelako pasabide horietatik, eta bertan bazegoen seinale bat jartzen zuena, adi, tren baten atzetik beste tren bat etor daiteke, eta pentsatu nuen, uste nuen hau olako akzio poetiko bat zela, interneterako norbaitek pixkat behartutako esaldia, baina alaxe zion. Bueno, frantzese zion, bai, frantzese zen esaldia. Zoritxarrez Paue euskararen eremu izan zen inoiz, baina espaldi eren mordatik kanpo geratu zen. Baina alaxe da bai eta beti irutu zait polita. Trenbideak asko gustatzen zaizkidala ere inoiz eipatu dut. Pasabidoiek arriskutsuak dira bai, baina politak ere egiten zaizkit. Eta... Bine ideia horrek lasaitzen hau, Tren honen ondoren beste badator. Ze batzutan egoten gara, hau orain egin behar dut edo listo, godan ere bizitzeko aukera eta ez dut sekula berreskuratuko eta orain egin behar ditut hau eta beste ura. Ze gero aurrera goagian ezin izango dut eta keba, atuan asa. Zuri irratiko izarre egiteko proposamena luzatu zizuenean, pentsatu zenuen, kaso txingo dut eta beste tren bat pasako da edo esan zen ez, aurrera. Ez, esan nuen beste gara gardoan, ez.
Atu anasa, atu garagardo bat, eta pres gurekin gozatzeko urrengo, 2 orduetan arratsaleko 6ak bitartean hemen izango baitkeara, zuekin nahi edo ez, leia nahi edo ez gu egotea, zuek irrati zalda dezakezue, seinale zalda dezakezue, baino non izango zarete ba naiz irratia baino beto. Ongi etorri, bigarren kafera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Norbere mamuen isla handieak dira azken aldian nahi eta espero dutenaren artean ez ezaguna bihurtu arte. Asko dira oraindik ere gorren komunitateak egunerokotasunean pairatzen dituzten oztopoak. Baina sarritan kosta egiten zaigu gure errealitatetik harago ikustea. Muga gainditu eta sentsibilizazioa sustatzekotan sortu zen gainditzen. Tolosaldea eta Goierriko pertsona gorren elkartea. Behingoz orain Elkarteak haien errealitatea gizarteratzeko eta ezagutzera emateko lan egiten du. Eta bide horretan urtero, zeinu hizkuntzan egindako filmen jaialdia antolatzen dute. Aurten jadanik 13. edizioa ospatu da, urriaren 21 eta 22 izan zen. Grixak lapurtu dena Aurtengo edizioarekin batera dagoeneko 13 urteko ibilbidea daramate Bizkarrean. Gero eta garrantzi handiago hartzen ari da ekitaldia nazioartean eta baita mundu osoan ere. Aurten munduko hainbat lekutako 15 film labur izan dituzte. Hala nola Frantzia, Argentina, Brasil, Chile. izango zuek nahi duzuena. Jake Mate laburmetraia izan zen sari gehien jaso zituena. Laburmetrai onenaren saria, zuzendaritza onenaren saria, gidoi onenaren saria, muntaia onenaren saria, argazkigintza onenaren saria eta aktore onenaren saria jaso zituen. Gizonezko aktore onenaren saria ere Jake Mate laburmetraia jaso zuen Xabier Albarezen lanari esker. Eta emakumezko aktore onenaren saria Mentira laburmetraia jaso zuen Marta Gonzalezen lanari esker. La Eclosion lanak ere 2 sari jaso zituen, batetik atzerritik aurkeztutako laburmetrai onena izatea, eta bestetik ikuslaren saria ere jaso zuen. Hala ere, zinema jaialdi izatetik harago,
pertsona gorrek egunero dituzten komunikazio oztopoak haustea dute xede. Horregatik, interpreteen gabezia azpimarratu nahi izan dute aurtengo edizioan. Arazo handia bada ere, etzaiolako garrantzi nahikoa ematen. Gaur egun Euskal Herrian ez dago lan honetarako erdi mailako ziklo edo karrerarik. Badira ikastaroak, baina zeinu hizkuntza ikasi nahi dutenek Madrilera edo beste leku batzuetara jo behar dute. Eta honen ondorioz Euskal Herri mailan interprete falta dago. Eta kontuan eduki behar dugu pertsona gorrek zerbitzu publikoetara joateko, esaterako medikura joateko, edo telefonoz hitz egiteko, edo bizilagun batekin, edo ikastolan bertan bilera batera joateko interprete hauen beharra dutela. Eta hone batetik bestera guk aukera izango dugu, itzultzaile lan horietan, interprete lan horietan, zein hizkuntza interpretazioan Euskal Herrian zein egoeratan gauden jakiteko, eta hortarako Aitor Bedialaun eta Arraterekin hariko gara bere zeinu itzultzailearen laguntzaz, Ainoren laguntzaz, gaiean murgildu ahal izateko. Ze esan da bezala, azken egunetan jakin dugu, gainditzen elkarteari esker, ez dela errealitate erresegia, ez dagoela hainbeste jende interpretazio lan horiek egiteko moduan, eta horrexegatik gonbidatu ditugu bigarren kafera, eurak guztiak esan da bezala, Aitor eta Ainoa, batez ere, Aitorri, arratsaldeon eta ongitorri, bigarren kafera. Kaixo, arraspian. Entzuleari azaldu, eskerrik asko zuei, entzuleari azaldu egingo diogu, Aitor Euskal Gorrak Federación Vasca de Asociación de Personas Sordaseko burua dela, eta entrevista honetan isilune batzuk sortuko dira irrati uginetan, hain zuzen ere, Ainoak Aitorri interpretazioa egin, eta ondoren Ainoak berak erantzungo digu ahotsa jarriz, Aitorrek zein hizkuntzan ematen digun erantzun horri. Hau, jendeak uler dezan, zergatik irratian akaso, hain ohikoak ez diren isilune hauek. Tira, entzuleari hori azalduta, eta Aitorrek dagoeneko azalpen hori jaso duelarik, galdetuko diogu Aitor Bedialaun eta Arrateri, hain zuzen ere, errealitate honen inguruan, Aitor, jakin dugu, ez dela erresa, zeinu hizkuntzan interprete lanak egiten dituen jendea topatzea, Euskal Herrian, ez dagoela hainbeste jenden lan hori egiteko moduan, eta batez ere, gero galdetuko dizut bigarren galdera batean, falta dela goi mailako ikasketen espazio bat, esparru bat, ikasketa horietarako. Eta oraintxe Ainoari interneta joan zaio, lasai Aitor, lasai, segituan itzuliko zaigu Ainoa, hori interpretazio lan horiek egiten ari zen eta konexioa galdu du, eta beharrezkoa dute Aitorrek eta Ainoak elkarri ikustea, euren komunikazioa bermatzeko, baita guk Ainoa entzuteko interneta behar dugun bezalaxe, beraz egoera berdintsuan gara. Jasotakoen ondareak piztu dira erraietan. Gaur garenaren lekuko
sustraiak inoiz ez daitezen ahaztu ertzetan. Loratuz doinu berrietan, zuek egindako arziak, luzatuz jarraitzeko ari. Kontuzaren gordailu, Hortxe berreskuratu dugu konexioa Ainoarekin, lasai, bitartean musika entzuten aritu gara eta Ainoa, eta kantu ederra. Eta Aitorri ere teknologia berriak azkenean batzuen problemak ematen dizkira. Lasai. Eta Aitorri ere esan diogu musika entzuten ari ginela, beraz denak lasai. Galdera honakoa zen, Ainoa, zein den egoera Euskal Herrian, interprete lan horri dagokionez, benetan jende gutxi dagoela jakin dugu eta kezkatu gaitu horrek, badelako ez, Aitor, zu eta zu bezalako pertsona askorentzat oso beharrezko erraminta bat. Bai, hori da. Espainia nolakoan badako arazo. Ez da bakarrik eta Espainia lokorrean bai, arazo garrantza. Hemen Euskal Herrian, pizkat ezberdina da, no? Espainian konparatuta zer amengo idioma, amengo euskera, karo, hemen euskera erabiltzen dugu, eta orduan pertsona eta interpreten formazioa, zein hizkuntzako interpreten formazio hori berezia izan behar da. Orain Madrilekoan dago besterik ez. Eta horrek ez nahi dau pertsonak Madrilera joan behar direla, bertan 4 urteko formazio bat jasotzeko. Eta gero, ona etorri, nortzuk, zenbat dauz? Zenbat etorri daitezke bueltan? Gero, Madrilen geratzen dira batzuk. Karo, eta hemengoak joan behar dira ara Madrilera eta formazio hori jasotzeko, orduan, karo, dirua ekonomikoki bai, arazoak dauz. Eta hemen Euskal Gorran federazioan gauz, horren kontra lan egiten, hemen Euskal Herrian sortu alizateko gradu unibertsitario bat. Hemen azkenean, hemengo interpreteak sortu alizateko, formatzeko, eta orduan figura hori nolabait hemen egoteko. Aitor, lehen probetan ari ginean. Azkenean hemen falta da unibertsitate gradu bat hemen. Holan, falta hori salbuesteko edo. Aitor, lehen aipatu diguzu, probetan ari ginenean badagoela Eusko Jaurlaritzatik, pentsatzen dute Euskal Herriko Unibertsitatetik, asmoa, plana, gradu hori sortzeko, behar hori ikusi dela, baina ze epeetan mugituko gara, noiz gerta daiteke hori? Claro, jada, lehen bazeuen formazioa, bazeuen ziklo superior bat, no? Gorako gradu bat, baina desagertu egin zan dana. Eta unibertsitatera pasatu zuten. Orduan, 2016-etik hor desagertu zira guztiak, karo, demanda bai egon dela, eskatuen da. Baina orain, klaro, duela ja 3 urte onartino, eskaera handitu egin da. Gero eta gehiago eskatzen digute, formazio hori hemen egotea. Baina hemendik, federaziotik guk eskatu genuen jada barkatu gobernura, behar zutela, lan egin behar zutela, eta nahin ja duela 3 urte hasi gara lanean beraiekin, muruan edo unibertsitateko gradu bat sortzeko, aberia prozesua zelan izan daiteke, zenolako forma izan dezaken gradu hori. Eta ja, lanean egon gara da, eta dara matzaguz, 3 urte elkarlane horretan. Ulertzen dute, Aitor, badagoela desberdintasun bat, batetik, zeinu hizkuntza jakin eta zuekin elkar komunikatu daiteken pertsonak, eta interprete lan hori egin dezaken Ainoa bezalako pertsona baten artean. Ez dela gauza bera eta horregatik behar dela sakondu ikasketa hauetan eta horregatik behar dela alako, gradu moduko bat, ofizioa aurrera ateratzeko, ez? Efectivamente, hori da, oso ondo azaldu duzu, bai. Adibidez, berdin, adibide bat.
publikoa entzun ahal izateko, zuek badakizu euskera, publikoak euskeraz jakin behar dau. Claro, beste gauza bat da, nik euskarazko interprete edo itzultzaile moduan lan egitea beste hizkuntza batera. Horretarako gradu unibertsitario bat dago. Traducción e interpretación, interpretazioa eta itzulpengintza gradua. Orden, zein hizkuntzan berdina, interpretatzeko zeintzuk diren normak, zelan ikasi behar dan, zelan egin behar dan, zelan adaptatu eta hizkuntza batetik bestera pasatu. Hori guztia formazio berezi bat da. Eta oraintxe, Aitor, horrelako egoerak ematen denean, pentsatzen dut soluzioa ez dela erresa, ez? Lehengoan guk nahi izan genuen gainditzen elkarteko presidentea entrevistatu eta ezin izan genuen hain azkar entrevista hori egin, ez zutelako interprete lan hori egingo zuen pertsona bat erraz topatzen. Benetan zailtasunak daude, Euskal Herrian oso jende gutxi dago lan hori egiteko moduan? Bai, hori da. Gaurko entrevista egin alizateko, interpretea lortzeko, kostau jaku, azkenien ez da erreza izan. Hori argi utzi behar dut. Ni arduratuta nago, aberia, ez dakit, medikura joan behar nazenien, edo medikura edo gestio pertsonalen bat edo egin behar dudanean, zelan komunikatu ahal nahi zen, zelan egin dezaket hori guztia, edo epaitegi batera jo behar baldin manaz, epaimai batera, edo ez dakit gauzak argi izateko, eta ez badago, imaginatzen dut, interpretearik ez badago, zelan komunikatuko naiz. Eta pertsona gorra naiz, ez dakot hitzik, zelan, ezin dut hitzegin, ezin dut ahoskatu, ez dakat hitzik. Zelan komunikatu naiteke, ez badakat interpreterik, beharra dago. Eta gero, bai, esan beharra da, oso garrantzitsua, interpreteak ez direla pertsona gorrentzako, Interpreteak ez dira pertsona gorrentzako. Interpreteak dira bi pertsonentzako, bai pertsona gorrak eta bai entzuten duten pertsonentzako, bientzat da interpretea. Sozietateak azkenien, pentsatzen da, ez gorrentzako interpretea da, baina ez, hori ez da horrela, bi pertsonentzako da, bi pertsonaitz egiten dute elkarrizketa batean. Zein hizkuntza erabiltzen duten horiek, barrera bat sortzen dute edo aurkitzen dute euskeraz hitz egiten dagoen pertsona bategaz hitz egiteko, baina euskeraz hitz egiten dagoen pertsona bai, nigaz adibidez hitz egiteko barrera hori daka. Orden interpreta bi pertsonentzako da. Akaso, Aitor, gehiago guretzat, hitzak baditugu nontzako, zuentzat baino. Ze nik pertsona gorrekin eduki dudan esperientzian, eurek batzuk edo askok gai bazarete, gure ahoa irakurtzeko, gu berriz ez gara bat ere gai izaten zuen eskuak irakurtzeko. Beraz, beharra iaiak guk gehiago daukagu zuek baino. Bai, izan daiteke, bai. Honena da, lehenik eta behin, Euskal Herriko sozietateak jakitea zer dan pertsona gorra. Hori da garrantzitsuena. Ez da... Ari zaio haino askatzen atzera egiteko? Ez da bakarrik hitz egin eta entzutean gauza bat da. Oso garrantzitsua da ondo entzun eta ondo hitz egin. Ez da hori bakarrik. Guk eskatzen duguna da komunikazio bat egotea. Eskatzen dugu informazioa jasotzea. Hori da eskatzen dugun gauza bakarra. Informazio lortze hori. Aitor, zure izenean, zure norberaren izenean, eta baita Euskal Gorrak federazioaren presidente zaren honetan, zein da pertsona gorren eguneroko langa hori, ez? Aipatu diguzu, medikuaren era joan, eta interpreterik ez badago, eta pentsatzen dut interprete hori eskubide bat ere badela, gure gizarteak eman beharreko eskubide bat, nola moldatzen zarete halako tramite administratiboak, medikuarekin harremanetan, nola egiten dituzu horrelako gestioak? Pues, esaten da moduen, a sobrevivir. Komunikazioa, ez dakit egiten da pixkat Espainiak irakurtzen, baina ez da egokiena, ez da perfektua Espainiak irakurtzena. Edo idatziz, edo mugikorragaz, idatziz mugikorrean eta erakutziz medikuara.
ez dakit alden moduan, baina oso ezaldi laburretan, oso komunikazio astiro batean, ez dakit, ez da berdina orain nagoen komunikatzeko era berdina, ez? Zein hizkuntza informazio eta detaile gehiago ematen ditu, ez da hitzezko gauza hori. Azkenean, nik behar dut informazioa, niri heltzea informazioa, kontzeptuak zer diren. Orduan, hori guztia galtzen dut, ez badaket interpretat. Ese que sube a una piedra y se sabe amurallado. Aitor, eta amaitzeko zein da zuen arteko egoera oraintxe? Ze ikusten dugu, ez, zuk Euskal Gorrak Federazioaren presidente izanik, bueno, gorren elkarte ezberdinen bilgunere bazaretela, esan daiteke behintzat batasun hori badagoela, elkarte ezberdinen arteko elkarlana, harremana, hori baduzuela behintzat oraintxe Euskal Herrian, eta kaso hori ere badela zuen indargune bat? Bai. Azkenean elkarte bakoitzak, federazioan badauz lau afiliatu, lau elkarte. Bizkaikoa, Arabakoa, Gipuzkoakoa, eta Gulaurok, eta federazioa Gulaurok, badauz elkarlanean eta elkar kontaktuan beti. Nolabait bide berdina jarraitu alizateko, filosofia berdina jarraituz, eta pauta azkenean berdinak. Irteerak edo tiempo libreko ariketaz berdinak sortzen, nolabait kontaktorako eta komunikatzeko, pertsona gorek elkar komunikatzeko lekuak sortzen, eta holako gozak egiten bai. Bihotzez mila esker, Aitor Bedialauneta, baita zuri ere Ainoa, hain eskasea eta hain beharrezkoa den ofizio horretan, eta aizue Euskal Gorren Federazioak eta bigarren kafeak hartu dugu, lehen kafea, baina bigarren kaferako gonbidapenari iritsiko da, edo zuek ere jo gure gana, beharra duzuenean eta elkartetik ere horrelako egitasmoak edo aldarrikapenak aurrera ateratzen dituzuen enean guk ere hemen tartetxo egingo digu zuen hitzei eta zuen keinuei ere. Perfecto, mila esker. Eskerrik asko. Esan nahiko nuke oso garrantzitsua dela Euskal sozietateari animatzea, zein hizkuntza ikasten, eta azkenien pertsona gorrekin kontaktua izateko. Eta horrek ematen dago azkenien bebai, aukera zuek ezagutzeko gure mundua, eta hori horretarako bi pertsona jarri behar dira kontaktuan, eta aztela nahi daiteke hori komunikatuz. Hori komunikatu alizateko ezin dira bi pertsona elkartu, eta ezin dira ezagutu. Orduan, horregaitik, aukera bat da zuentzat, zein hizkuntza ikasi alizateko, eta sozietatean, euskal sozietatean, nolabait, inklusioa sustatzeko. Aitor, Ainoa, mila esker eta nahi duzen arte. Eskerrik asko, mila esker, agur. Agur. Mi insignia, mi gran cruz, civil a la virtud, mi banda tricolor. Jamás supe montar. Entzun duzue, zeinu interpreten bidez, Aitor Bedialaunetaren, hausnarketa, pertsona gorren, bizimoduetara eta egoerara hurbildu gara tartetxo batean, guk ere orain hausnarketarako tartetxo hartuko dugu, Rafael Berrioren insulsa entzuten dugun bitartean, eta aurrera egingo dugu, naiz irratian zarete bigarren kafean. Jamás estilo un frac. Jamás estilo un frac. Qué vida tan al ras, que ni conspiré jamás, ni fui hombre de acción. Ni me batí en duelo, ni enrojecía el suelo, por tal o cual honor. Bailar
bailé ni un triste minué con dama principal, ni mesa en Estoril, ni cubierto en el Maxins, ni palco en el Real. Jamás fui yo varón de romance de Cheslón que brilla en la soirée, ni levante pasión en ninguna doña Inés en que pensaba yo. Tan insulsa fue mi vida que jamás vestí un frac. Imagínese, jamás vestí un frac. Oh, nulidad en él, algo hice mal, qué filfa de existir. Tan insulsa fue mi vida que jamás vestí un frac. Imagínese, jamás vestir un frac, jamás vestir un frac. Imagínese, fue mi vida que jamás vestí un frac. Imagínese. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gelditu makinak. Zenbat ote dira uztaileko iluntze sargorietan neguko freskura eta mantapea saminez oroitzen dituztenak. Urtarrileko dilubietan udako egosialdiak amesten dituztenak beste, seguruenik. Kontu jakina baita, keixatu nahi duenak beti aurkituko duela horretarako motiborik. Eta gehienetan baita pixuzkoa arrazoirik ere. Esaterako, espekulazioa eta arbonako 12 hektarea 200.000 euroan saldu izana, ez noski laborantzarako. Auzitegietara jotzeko asmoa adierazi dute Lurtzaindia eta LB sindikatuak. Badaude beste zenbait elementu, batez ere neurriz kanpo sumatzen ditugunean hartzen ditugunak izpide, eta gaur horietako bati helduko diogu. Iñaki Antiguedat hidrologoa izango dugu gurean eta uraren kudeaketa jarriko dugu mai gainean. Izan ere, Lehorte eta Uholde garaietatik kanpora badago zeri erreparatua. Iker Bizkarguenaga kazetariarekin ere izango gara, zeobia etileno bilaka ote daitekeen galdetuko diogu, gaia landu berri du eta. Hauxe du gelditu makinak saioak 5. atala, 3. denboraldi honetan. Beraz, 3 bat ekin egingo diogu. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan.
Asteazkenero arratseko 10etan musika efemerideak errepasatzeko entzun gramofonoa. Eta itzordura huts egin baduzu, gogoratu igandetan arratsaldeko 8etan ere aukera izanen duzula galdutako saioa berreskuratzeko. Gramofonoa, naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7etan. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Aizue, hemen entzun ditugu, bigarren kafeaz haratago naiz irratian egun osoan zehar entzun daitezken hainbat eta hainbat saioen, kuinak, zatitxoak, aurrerapenak, eta, danak gustatzen zaizkigu desente, baita zarramarra bere ere, estrenatu berria da. Jarintzen pentsatzen, hainbeste hauts entzuterekin batera, bazkarin bat, afarin bat, Osarotik bat. Osarotik bat. Inbarko egula, zer entzun dugu Alba Cabrera, entzun dugu bidaiaria saioan, entzun dugu Iker Gurrutxaga musikarian, entzun dugu gramofonoan Estitxu Pinatxo, eta tira, Laister, arratsaldeko 5etan entzungo duguna, egoi belategi izango da, zearekin ere bidaiatxoa egingo dugu, azken ordua ezagutzeko, baina orain beste bidaiatxoa egingo dugu. Han nunbait, Valentziatik Zaldibera bidean, han nunbait, dabil eta horrengo gonbidatua. Alizko kaleak, gure sustraietaraino, eustea zaila den, ametxetaraino, izarak zintzilik, balkoietan itzalak, aizeak, eraman itzalak. Duela egun batzuk, Inigo eta Goiuri, izan genuen Raquel Andresen berri, lehendabiziko aldiz, kazetaria bera, Alakanten sortua uste dugunez, eta hainbat urteetan, La Vanguardia bezalako egunkarietan, telebistetan eta lan egindakoa. Eta zer keman digu, zer piztu digu harreta Raquel Andresen inguruan, han guztia utzi, lana eta guztia utzi, eta Euskal Herrira etortzeko autua edo erabakia hartu duela. Eta Euskal Herrira zuzen ere, Zaldibian baserri batean, nolabait ere guri esan digutenen arabera, proiektu agroekologiko bat edo martxan jartzeko helburuarekin dator, baina nik uste dut honena berari galdetzea izango dela, ea zertara eta zergatik datozen Euskal Herrira. Raquel Andres, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer moduz, Raquel? Ondo, nekatuta pizta bat, bai. Oinak ondo dituzue? Ibiltzen ari gara, bai. Ze hori da, esan ez duguna izan da, Alakantetik Euskal Herrirako bidea oinez ari zaretela egiten. Alakantetik ez, Valentziatik. Valentziatik, barkatu, bale. Bai, Valentziatik, Zaldibira, baina Zitzezetik. Lagun bati, bizitzeko. Bai, beraz, illa eta erdi egongo da, bai. Eta? Gutxi gora bera. Zer modu zankak, Raquel? Ondo, hankak, ondo, baina oinak, sufriendo. Markarek, Julen, Raquelek Valentziatik abiatu eta izuzentzea, hanka eta oinaren arteko xeitasunetan. Ondo ari zara, Raquel, gu erlaxatu egiten gara hemen nahi baino errexago. Esan diguzu, Raquel, gutxi gora bera, hilabete eta erdian espero duzuela Zaldibiara iristea. Santi Gasonekin zatoz,
Konta iguzu, Raquel, nolatan, zergatik, Valentziatik Euskal Herrira? A ver, bueno, gure asmoa zen agroekologiko, proiektu bat agroekologikoa montatzeko, beraz, hasieran Kataluniera joan ginen, masos, ala baserriak ikusteko, baina ez ere zitzaigun moldatu, eta, gero, joan ginen, pues, Euskal Herrira. Eta azkenean, pues, Zaldibian baserri bat erosi genuen, eta ja aurten, iraien, bukaeran, utzi genuen gure lana, eta ja bizitza aldaketa joatea. Leku ederra da Zaldibia, Raquel, bier ere hemen saioan izango dugu. Bai, Xotil Nazkerekin hariko gara, bertan, arkitektura eta herrigintzaren inguruan ere badituztelako oso proiektu interesgarriak, baina jakin dugunez, Raquel, zuek arrozaren inguruan, paellaren inguruan ere lan egiteko intentzioa duzue, produktu bertakoekin, edo ez dakit, oso ondo, iritsi zaizkigun informazio hauek zuzenako te diren. Bai, a ber, gure asmoa da, autokontsumo egitea, baratza bat izatea, eta animaliak, latza batzuk, ardiak, gaza egiteko, eta itzerri, eta autokontsumo, eta pizka bat saltzeko. Eta gainera, paellak egitea, paellak por encargo. Eta gure asmoa da hori, osagaiak bertakoa izatea. Alegie, arroza ez du izango, Valentziakoa, bardetako arrozarekin egingo dituzu, Hori da. Beraz, eta gatza eta hori, eta guztia. Lekak eta guztia. Bertakoa, bai. Aizu, beraz, Valentzia... hori da agroekologikoa. Bai. Beraz, Valentziako jakituria, ezagutza, paellak egiteko trebetasuna, baina Euskal Herriko produktuak, horiek uztartuko dituzue. Bai. Aizu, Raquel, hilabete terdia ipatu duzue, egun gutxi egin dituzue, honek esan nahi du, abenduaren hasiera inguru hortan, edo abenduaren erdi alderako, espero duzuela Zaldibera iristea? Bai, gutxi gora bera, bai. Ikusiko dugu, orain, gure martzan gaude, baina, 300 kilometro 10 egun egin dugu, gutxi gora bera, bai. 10 egunetan, 30 kilometro eguneko gutxera bera, ez da makala, ez da hauntzaren gaberdiko ez dula ez. Bai. Raquel, gu hemen ari gara zurekin hizketan, esan dugu duela egun batzuk izan genuela zuen ibilien berri, eta guretzako kasi normala da zu euskeraz entzutea, baina nolatan, nondik nora zure... Barkau nire euskeragatik, Ez, jondo izula. Nondik datorkizu euskararekiko lotura hori, Raquel? Nondik, Valentzian, hizkuntza eskola ofizialan, bai. Han ikasi zenuen, baina zer bultzata, Raquel, edo nondik? Duela 5 urte hasi nuen, baina han ez daukat inmersión lingüística. Han bakarrik da, 4 ordu astero, bakarrik. Eta gero ja katalanez eta gaztelaniez, claro. Baizu, hizkuntza inmertsio hori lasai egingo duzula, Zaldibien. Zaldibien bai. Eta ondo baderitzuzu baita Tolosan ere, bigarren kafea hemendik egiten dugu eta aizu, behin ona iritsi eta proiektuarekin martxan zaudetenean, gustora gonbidatuko zaituztegu kafe batera, edo kafea ez denera, hemen Tolosan ere oso ondo jaten da, eta izu, kontatuko diguzu sakonean, proiektuaren nondik norakoak zein diren, nola topatu duzuen iritsiera, eta tira, baukiko dugu ordurako gainera, izango zara dagoneko euskal giroan erabat murgilduta eta kontatuko diguzu nolako izaten ari den egokitzapen hori, eta izango dugu beraz, ondo baderitzozu, abenduan edo urtarrilean luze eta aurrez aurre aritzeko aukera.
Vale, ados, eskerrik asko. Aizue, bidai hona izan, zaindu oinoiek eta segi, oinez bide egiten, zaldi biraino, besarka destu azuri baita santiri ere, eta esandakoa, izango dugu elkarren berri lasaiago eta aurrerago, Raquel. Oso ondo. Gero arte. Gero arte, agur. Batu indarrak Batu indarrak Claro que sí, dale otra vez. Normala da kareta jantzita ibili beharra Denok dauzeu mamuta beldurrak barra Nik iparra, bigitarra eta mikro batekin aurkitzet Gutako bakoitzak dauke bere izarra Polizika militarra gure burunda biltzanak Akatu gabeko ikarakadora gelditzen Bezetzak agintzen, baietzak amiltzen Artaldetik agezeatzeko martingalak Inorezta normala, baino danak ala nahi Modelo izan nahien gaztek ustei jateai Aplikatzen dio gezurra realitateai Desikasten hasiai Ta nire bai, sinistu ezin pelikula Ezin aske sentitu preso gaudela dakigula Batu partidura, hartu partitura Jogo bonito treballan amla paraula Estetikan diktadura, estetikatik hautsi Estetatik idatziz ez estetik ikasi Wanna be free, wanna be free Disney eta Hollywoodak atzetik hasi Selektak emsik, grafitero kantzarik Dana kantzadik, gure jana kantzadik Dagorea gelditzen, bezetzak agintzen Baietzak amiltzen, hartaldetik agezeatzeko martingalak Inorezta normala, baino danak ala nahi Modelo izan nahien gaztek ustei jateai Aplikatzen dio gezurra realitateai Desikasten hasiai Ta nire bai sinistu Gezurra aplikatzen dio errealitateari, hortxe glaukoma eta lagrimas de sangreren arteko hori, baina gupagoaz naiz erratiaren estudio zentraletara azken orduaren bila, errealitatearen bila, eta egiaren bila ere bai. Egoi Belategi, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldeon ekipo. Bostak eta minutu bat ditugu eta Pablo Gonzalezen inguruko berriak ere legelariz eta kazetariz osatutako talde batek dokumentu bat eraman duelako Espainiako atzerri ministeriora Europako batzordeak zein parlamentuak Madrilen dituzten egoitzetara eta baita Poloniako enbaxadar ere Pablo González kazetaria pairatzen ari den baik eta kritikatzeko uste baitute ez dagoela oinarririk ura atxilotuta mantentzeko Polonian. Dokumentuak 150 kazetari eta abokaturen atxikimendua jaso du. Deialdiaren helburua zen ezagutzera ematea kanpo arazotako ministeriari dokumentu bat eman diotela eta Jose Manuel Álvarez ministroari gutun bidez eskatu zaiola, kasu honi buruzko azalpen publiko bat eman dezala eta gainera Gonzalezen oinarrizko eskubideak errespetatzeko esku har dezala ere. Izan ere ez dute uste Espainiar gobernuak inolako babesik eskaini dionik Gonzalezi Polonian atxilotu zutenetik 8 hilabete betetzear direnean. Venimos aquí para pedir que defiendan y que garanticen ese derecho de acceso a la justicia que se está negando a... Espainiar hiritartasuna duen enean atzerri ministerioari eskatu dio Begoña Lalana abokatuak Gonzalezek justiziara sarbidea izateko eskubidea berma dezala. Teresa Aranguren kazetariak ere parte hartu du aipatu ekitaldian eta adierazpenak eskaini dizkio EITBri. Se han recogido más de 150 firmas que son de profesionales del periodismo y del ámbito judicial y básicamente la cuestión que se reclama. Dokumentua 150 legelarik eta kazetarik sinatu dute eta bertan nabarmentzen denez pentsa ezina da atzerri ministerioa herritar baten eskubideen defentsan ez inplikatzea haren nazionalitate Errusiar eta Espainiar bikoitzak ezin baitu inolaz ere justifikatu nazioarteko eta erkidegoko zuzenbidearen errespetu falta. Europan geldituko gara beste aipamentxo bat egiteko, izan ere Europako Kontseiluko idazkari nagusiak kaleratutako txosten batean defendatu egin du independentzia eskatzea adierazpen askatasunaren ariketaren barruan dagoela. Euskal Herria edota Katalunia aipatu gabe txostenaren oinarri izan dira aipatu bi herriak. Eta nazioartean azken aipamentxo bat entzule Aita Mari erreskateontzia Mediterraneo erdialdera aste honetan espero dutelako joatea. Halaber, lehen erraza ez bazuten erreskate ontzi hauek lan egitea, orain are eta egoera zailagoa biziko dute Italian fasismoa boterera iritsi ondoren. Gauzak horrela, 1350 migranterekin bi ontzi noraezean jarraitzen dute Mediterranearen erdian. Arratsaldeko 5:03 minutu ditugu, trafiko zuzendaritzak dio ez dagoela une honetan aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean, beraz konexioa berriz ere bigarren kafera,
eta informazio gehiago arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategiri. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat helarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramara edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzuen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Nafarroa erdialde eta hegoalde zabalean, erromatarrek Ager Baskonum deitu zuten eremuan alegia, euskarari auspo berria eman nahi dion mugimendua da agerraldia. Garestik Kortesera eta Zangotzatik Bianara, horixe du agertokia, eremu periferiko hau erdigunean kokatzeko bokazioz. Euskarari auspo berria emateko ekintzak eta jarduerak ditu agerbide. Euskararen ezagutza bultzatuz, euskararen erabilera sustatuz eta euskararekiko jarrera baikorrak birsortuz. Eremuko euskaltzaleak dira agertzaileak, euskararen aldeari direnak saretu eta indarrak batzera dator. Errigoraren eskutik etorri da plazara, baina agerkera propioa du. Izan ere, bertatik bertarako mugimendua da agerraldia. Agerraldiak antolatuta, ager topaketa egingo da datorren azaroaren 5ean, larun batez, Azkoienen. Egun osoko egitarau antolatu da eta denetariko jarduerak izango dira. Goizean, gai ezberdinen inguruko tailerrak, hitzaldiak eta bestelakoak egingo dira, eta arratsaldean pailazoen emanaldia, pilota partidak eta kontzertuak ere izango dira besteren artean. Agerraldiaren eta ager topaketaren inguruan aritzeko, Herrigorako kide den Ibai Sueskun gobidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri bai. Arratsaldeon. Izan dugu azaroaren 5erako, bete-beteko egitarau antolatu duzuela Azkoienen. Konta iguzu, astebete pasatxo geratzen den honetan, zer moduz doaz prestaketa lanak? Betiko gora berekin, betiko montaña rusanekin. Eta iasan, gatoze pixkate auzolanetik, Herrigorako auzolanetik, horre Tuteran eta Blitasen egindako 10.000 kutxa horiek, gero gontzen hor dako manifa, eta euskaren aldeko asteburu potente batetik, eta orain cambio de chip eta topaketetara, pixkate, kriston ilusioarekin, egia esan, asteburu polit batetatik gatoz, eta bostari begira, azaroaren bostari begira, olako zerbait nahi dugu, nahi duguna da, egun potente bat izatea, gogo eta polit bat ematea gure artean, eta era berean ondo pasatzea, hori da pixkat helburu nagusina. Beraz, Ibai, esan liteke, aipatu dituzun ekintza horiek izan duten arrakastaren berotasun hori eustea izango dela orain azaroaren 5era bitarteko helburuetako bat. Hori da, badirudi, horre zonaldean, ager zonaldean, euskera ardatz hartuta mugitzen ari garela, herritarrak mugitzen ari direla,
eta horrek sekulako indarra ematen du, nolabait ostia, biltzea 400 pertsona goizean auzolanerako, gero arratsaldean ere 1000 pertsonatik gora egotea hor dago manifan zonifikazioaren aurka, eta pixkat uztartuta, herri gorak herri mugimenduarekin egiten duen hori, pixkate, agerraldia sortuz eta euskarari hauspo bat emanez, bai kulturalki, bai jendartean, komunikatiboki eta era askotariko, ekarpenak eginez, eta era berean beste fronte batetatik borrokatuz zonifikazioaren aurka, Orduan, nik uste dut erpin ezberdinetatik afera honi atakatzen ari diogula, eta nik uste dute zerbait oso positiboa dela, bakoitza bere hildotik, baina eskutik hartuta, eta bereziki ikustea eta ez begiratzea bakoitza bere zilborrari, baizik eta euskera izatea ardatz nagusiena, Eta zentzu horretan, norabide horretan, superpozik eta oso ilusionatuak, Orain adibidez, gaude prestaketa lan horietan, azaroaren 5 begira, baina era berean, gehien kostatzen dena edo da, badakigu jende asko etorriko dela, baina betiko burokraziak, izen ematea tailerretan, izenak ematea bazkaritarako, eta holako gauzak, baki euskal nolakoa garen, azkeniko momentu arte uste ditu gauzak, eta holako zailtasun txikiekin, baina oso pozik. Aipatu duzu, Ibai, nolabait ere, erpin ezberdinetatik arizaletera eraso egiten, nolabait esateko. Zuek era hasieratik ager bailarako euskaltzaleak biltzeko helburuarekin sortu zenuten agerraldia, eta hasieratik garbi utzi zenutena hori zen, ezta? Ez zetoztela inor ordezkatzera, ez zetutela inorren gainetik jarrene, baizik eta gehitzera zetoztela. Hori da, gu gure herribarrekin, gure apaltasunarekin, eta ez dakit gure estiloarekin, herrigoraren estilo berdinarekin. Hau da, gu lehenik eta behin guazen entzutera, guazen ikustera zer gertatzen ari den, eta horregatik sortu genuen nolabait agerraldia, pixkat herriaren taupada hoiei erantzun da, hemen euskarak beste zerbait behar du, oso ondo dago, alfabetatze ere horietan, bai eskoletan, ikastoletan eta euskaltegietan, alfabetatze ere horietan, euskara sustatzea, euskara bultzatzea, euskara ezagutzea, baina ikusten genuena zen gure aurrak, gure helduak ateatzen diren euskaltegitatik, ikastoletatik eta eskoletatik, beste zerbait behar dutela euskaraz bizializateko, eta horri erantzutera datorra agerraldia, eta ez bakarrik horretara, ez baizik eta, saretze bat emateko zonaldekoen artean, eta era berean zuek aipatu moduan, ez gatoz inor ordezkatzera, dagoena sustatuko dugu, dagoena bultzatuko dugu, dagoena lagunduko dugu, eta era berean ez dagoenari bestelako bultza emango diogu, eta eraiki bar bada, eraikiko dugu, ez? Baina beti ere, herri edo zonalde bakoitzak eskatzen duen edo botatzen duen taupadaren arabera arituko gara, ez? Zuzentzurik gure zera egitea, gure osnarketak egitea inorrekin konpartua, ez? Gainera, agerraldia, zonaldeko jendea osatutako jendea gara, eta horre, ez? Taupada hori, lehen esandako taupada hori, badakigu hartzen, ez? Nolabait. Eta agerraldiak helburu hori zuen, bere sorreran, esan duzun hori, nolabait ere alfabetatzeaz gaindi, erabileran fokoa jartzen zuena, gauza bada gabezia edo utxune hori identifikatzea, eta hori nola betetzen da, Ibai? Nola egin duzuelan? Gukein izan genuena zen, sorreratik, ez? Lehenik eta behin hori, pateatu genituen herriak, 50 herri ingurutara iritsi ginen, eta bereziki gu gindoazen eskaintzera, zer egin dezakegu, euskerari beste hauspo matemateko, alfabetatze ere mugietatik aparte, erabilera, espazioak irabasteko, bestelako posizionamendu bat izateko euskarak, eta gu pixkat ala karta jokatzen genuen, nolabait zertan lagundu dezakegu, nola lagundu dezakegu, eta zer egin dezakegu zure herri eskualdean, Eta, normalean herri mugimenduko kideak, eskatzera gatoz, eta kasu honetan eskaintzera, hau da, eskaintzera, zergatik herriak herriari egindako pari baten ostean, hau da,
herriorako saskia erosiz gero, hau guztia sustatuko dugu, ez? Orduan, badago, ekarpen ekonomiko horretatik eratorritako diru iturri bat, eta era berean baliabide humanoak eskaintzen ditu, ez? Nolabait gu edozertarako prest gaude eta edozer laguntzeko prest gaude, ez? Orduan, esandakoa, ez? Gugoa zara eta antolatu ginen, segun eta herri bakoitzak zer nahi zuen, ez? Herri batean ateratzen zen, ostan, ni nahi dut euskararen eguna bat sustatu, ni nahi dut olentzero bultzatu, ni nahi dut plakak, herrietako plakak, elebidunez jarri, kaleetako plakak. Nahi dute futbol ekipo bat sortu, euskara ardatzatuko duena, euskalduntzea sustatuko duena. Nahi dute euskara plan bat egin ezakizein enpresan. Nahi dut jolasteka bat edo ludoteka bat sustatu nire herrian. Nahi dut, eremu askotariko ekimenak ateratzen ziren, jarduerak ateratzen ziren, eta ostras, gu esan genuen, hau oso polita da, ez esan nahi dute, erpinez berdinak ukituko ditu, eta ez bakarrik euskara utxean antolaturiko gauzak, baizik eta euskara hartuko dugu ardatz bezala, bai? Eta, feminismoan ildotik, memoria historikotik, ekologismotik, edo dena helakotik, ikusiko dugu, ez? Normalean, gauza asko lotuak daude, bai? Eta, horretan gaude, pixkate formulaketa ezberdinen formulaketa bat izatea guztia, ez? Aipatu duzu, hasiera hartan, herri batetik bestera, eskualdez eskualde ibili zinetela, leku bakoitzeko realitate hori ezagutzen. Pentsatzen dut, realitate ezberdinak topatuko zenituztela zonalde bakoitzaren arabera, baina aipatu dituzun egitasmo horiek guztiak eta proiektu horiek guztiak gauzatzeko gogoa egotea bakarrik ibai, bada zerbait positiboa. Guretzako lausti izan da oso polita, kriston esperientzia, errigoratik gentozen, errigorak urren urtean 10 urte beteko ditu, eta errigorarekin zerbait oso antzeko agertatu zen, ez? Hasi ginen herriakin egoten, jende ezberdina ezagutzen ez genituen jendea, lagunak, ezagunak, pixkat sentsibilitate txiki bat zeukatenak, eta hori oso polita da, ez? Ibilbide honetan zehar jende asko ezagutu dugu, eta jende asko oso eskertuta dago, guk egindako lan horri erreparatuta. Baina guk ez dugu ezera egiten, hau da, zuen gogoa, besterik gabe kanalizatzen dugu, ez? Eta txinparta hori pizten denean, askotan guzti dugu, hauspo pixkat eman da, kontagiatzen dela, ez? Eta horretan gabiltza. Nik uste dute, herri bakoitzean errealitateari erreparatzen diote eta horrela egiten dira ekimenak, ez? Baina ibai, kanalizazio lan horrek ere badu garrantzia, zuk esan duzuna, ez? Herri bakoitzean edo gune bakoitzean egoliteke txinparta txiki bat edo txispa txiki bat, baina beste lekuetan txinpartak gehiago badaudela ere norbaitek jakinarazi behar die ingurukoei. Hori da, ez, ordune, txinparta txiki horiek edo egiten direnean ekimenak imaginatu, ez, pasaren urtean Larragan egin genuen euskararen egun potente bat, ez, euskararen egun potente horretatik eratorrita, esan zuten Mirandako, guk ere egin nahi dugu hau, eta Artasoakoek, guk ere egin nahi dugu hau, ez, eta orduan sortzen dena da poliki, zerbait, ez, por simpatia badoan aurrera, ez, ordune, eta gero adibide konkretu bat jarrita, ez? Adibidez sortu da Porrusalda ekimena. Porrusalda ekimena sortu da Orrandosilla, Mendabia, Lodosa eta Sesmartean. Goi herri beran dauden 4 herri horietan ekimen hori sortu da eta zergatik sortu da. Pixkat euskerarekin loturik dauden ekimenak edo antolatzen ziren, ez? Eta zergatik ez gara bilduko gu, zergatik ez ditugu egingo gauzaman komunak, zergatik ez diogu elkarri lagunduko, ez? Eta hori da sortzen ari diren gauzatxoak, ez? Era berean ludotekak, ez? Hasiera batean hasi ginen 13 ludotekekin, pasaren urtean 18 eta gaur egun 23 daude. 23 eta iaia 400 ume parte hartzen dute zonaletik, ez? Eta hori guretzako pasada bat da, ez? Nola ikusi dituzun umeak irribarrez joaten direla, jolasteka edo ludoteka horietara, eta hori oso positiboa da, ez? Bereziki euskera entzuten delako
eskolaz kanpoko ekimen horietan, ez? Eta hori igual, ez dakit, Gipuzkoako herri batzuetan edo Nafarroako herri batzuetan normaltzat hartzen da, ez? Baina sekulako aurrera pausua da, ez? Eta bereziki normalizaziorako, hau da, hemen dago gure hizkuntza, berreskuratu barra daukagu, eta berreskuratze bide horretan ez dugu inposatuko, ez? Gu nahi duguna da, gurea dena berriro ere berreskuratzea, ez gehiago ez gutxiago, baizik eta normalizazio bat ematea gure hizkuntzarekin, ez? Eta ziurri bai, lan nekeza izan dela horraino iriste, baina epatu duzu ez, Porrusalda proiektu horren bueltan, 200 gaztetxo badirela ludoteketan, datu hiek ikusteak lanean jarraitzeko auspua ere emango du. Bai, igual gaizki azaldu naiz, Porrusalda da ekimen bat eta gero ludotekak beste ekimen bat, bai? Hainbeste ekimen dituzu eskuartean ibai, nimen nabil flipatzen, zenbat egitasmo barnebiltzen dituzuen, normala, ez zu ondo ari zara saltzen, baina gu gabiltza guztia jarraitzeko komeriekin, baina bai, tira, beraz, bi gauzaz berdin dira, batetik Porrusalda eta bestetik aipatu dituzun aurrentzako saioiek, ez da? Hori da, ez Porrusalda ekimena, esan bezala, ez pixkate lau herri horiek, Andosilla, Mendabia, Sartaguda eta Lodosa, bildu ziren, eta ikusi duten, bakoitza beraldetik zijoala, ez ekimen ezberdinak antolatzen, adibidez, Sartaguda hasi zen lehenengo, kale izendatzeak euskaratzen, hau da, sekulako pausu eman zuten, esaten duten, zergatik daude gure plakak bakarrik gazteleraz, jarrita, kale izendatzeak egiteko, eta gu nahi duguna da euskeraz egiteak. Egin zuten, udaletxarekin, eta gurekin batera, eta azkenean ekimen hori aurrera zen. Eta esan zuen Lodosak, ostras, guk ere nahi dugu, orduan hasi zilanean udaletxarekin, eta lortu genuen ere Lodosan ere, plakak elebidunez jartzea. Eta adibidez, Andosillan herriko gazteek egin zuten euskeraren egun bat, oso potentea, pandemia garaian, eta funtzionatu zuen dela hostia, ez? Eta gero bestetik egon zena zen, beste Sesman, jolasteka bat, ludoteka bat sortu zen, eta esan dut, ostras, hemen ari konduktorea zein da, euskera da, ez? Orduan, guazen euskerarekin, guztiok biltzera, guazen ekimenak nolabait, dinamizatzera, ordenatzera, koherentzia bat ematera, eta indar gehiago izango dugu elkarrekin, elkar banatuta baino, ez? Orduan, horrela sortzen Porrusalda. Eta gero jolastekekin esandakoa, ez? Hasiera batean, esaten genuen, gure hausnarketa zen, ez? Aurrentzako, aisialdi ere muetan, ez dago gauza handirik euskaraz, ez? Eta zinen froga batekin, ez? Eta funtzionatu zuen oso ondo, 8 herritan, eta gero urrengo urtean 15, eta urrengo urtean aurten izan dira 23, eta oraindik ere hasten dira herri ezberdinak, aizue gukenen nahi dugu, ez? Idazten web orrialetik, edo telefonetatik, edo lagunetatik, eta guretzako hori sekulakoa da, ez? Iaia 400 ume egotea arratsaldetan euskeraz disfrutatzen, hori positiboa da, ez? Eta bereziki ikustea bai beren irribarra, baina baita ere beren gurasoena, ez? Eta horrek ez du preziorik. Epatu dugu ibai, azaroaren 5 Azkoienen izango dela agerre topaketa, bide batez, entzulei esango diegu, agerraldia.eus webgunean, hortxe dutela bai agerraldiari buruzko informazio guztia, bai agerre topaketari buruzko informazio guztia, ibaiek hasieran aipatu duen bezala, ager topaketa horretan egingo biden jardueretarako ere izena emateko aukera bada webgunearen bidez. Ibai, aurkezpen bideo bat ere baduzu hor zintzilikatuta webgunean, eta bertan Azkoiengo alkatea bera agertzen da, euskararen garrantzia azpimarratzen du, eta bideo batez jendea topaketan ere parte hartzera animatzen du. Zuentzako erakundeen aldetik, babesa sentitzea garrantzitsua da? Bai, egia esan, ez du batzutan arazoak izan ditugu, baina beste batzutan kiston sorpresa honak, ez? Adibidez, Azkoiengo alkatearekin sekulako sorpresa hona hartu genuen. Alderdi independienteatako kidea da, eta baina sekulako implikazioa lortu du berarekin, bere zinegotziekin, espazioak erraztearekin, inkluso bideoa grabatzearekin, gero herrigorako
ekimen ezberdinetan ere parte hartu izan du alkateak, edo parte hartzen ari da alkatea, adibidez, zuten kontuarekin abiatu genuen ekimen horretan, bera ere, mai batean dago kokatua ez, eta gu Juan Carlosi bakarrik eskerrak eman dizkiogu, eta zein nolako erraztasuna jartzen dizkigun, eta nola ari den lan egiten ez. Guretzako adibide bat da, ez? Adibide bat da horrelako alkate bat, bai? Izatea bere udaletxeko ateak irekiak olako zonalde batean. Oso ausarta iruditu zaigu, batetik, oso ausarta erortzen zaizkion kritiken ezberdingatik, eta era berean erraztasunak ematen dizkigula eta sorpresa oso polita hartu dugula, ez? Baina bestera batetik ere gure sorpresa txarrak hartzen ditugu. Adibidez, Tuteran pasaden asteburuan, larun batean, genuen kontzertu bat antolatua deskontrolen partetik eta udalak sekulako traba jarri dizkigu, azkenean eragotzi digu kontzertu hori egitea, ez? Orduan, kasu horretan, Alejandro Tokero jauna, ez digu utzi gurea zen ekimen bat garatzen, hau da, zilegitasun osoz gure euskal kultura nahi genuen garatu, deskontrolen kontzertu baten bitartez, egatik ezin dugu egin olako zerbait, ez? Orduan, ditugu sorpresa honak eta sorpresa txarra, hau da dagoena eta lanean jarraituko dugu zentzu horretan. Tire bai, 20 minutu badaramatzagu, hemen agerraldiaren inguruan hizketan, ikuste dut testu ingurua oso ondo kokatu dugula, eta jada azaroaren 5 begira jarriko gara, esan dugu, goizean zehar nolabait ere egunari hasiera emateko, tailer, hitzaldi eta gogoetagune ezberdinak egingo direla. Lehenik eta baina aurkezpen ekitaldiaren ostean Euskal Herriko Unibertsitateak egindako ikerketa baten aurkezpena egingo da, eta ondoren agerraldiaren uzta izeneko hitzaldiei bai. Bi jarduera horien inguruan, zer esan zenezake? Bai, lehenik eta bain hori behatzitaritan egingo du harrera, pixkat izen ematea, eta gero ja 10 aurkezpen ekitaldia. Aurkezpen ekitaldi horretan nahi duguna da jendeak kokatzea, ikustea zer dagoen egun osoan zehar, zertarako bildu garen argi eukitzea eta gauzak pixkat norabidetzeko, ez? Eta gero nahi duguna da, lehenik eta behin mapa batean kokatzea egindako ikerketa hori, ez? UPV-ren laguntzarekin, Andrea Gar neska batek egin du ikerketa hori, eta agerralerako da, pal proiektu fin de carrera, erabili duena, eta oso eskertua gaude, zentzu horretan Andreari, bere honena eman du horretan, eta egingo dugu ikerketa horren, pixkate azalpen bat, eta hor zen pixkat, euskalgintzaren aktiboen inguruan, zonaldean, datu batzuekin, metodologia batekin, eta azaltzeko, ez? Zentratu gara, bi zonalde konkretuetan, Baldizarben eta Zangotzaldean, baina gure asmoa da hurrengo urterako bestelako zonaldeak egitea, ez? Berri bera, Goierri bera, eta bat. Orduan, horre emango du azalpen hori, eta gero agerraldiaren uste hitzaldia emango dugu, ez? Eta hitzaldi horretan nahi duguna da, bertan parte hartzen duen jendea, ikustea agerraldia zertarako sortu zen, zer egin duen, eta urrengo urrats izango litzateke lantaldeetan sartzea eta hierretan sartzea zergatik ikusten dugulako behin balantze hori eginda aldundu behar dugula jendea eta jendearen taupada hori jarraitu behar dugula, ez? Orduan, guazen tailerretan, bakoitza botako du berea, botako du bere iritzia, bere ikuspegia, bere kritikak inkluso, zen gauza guztiak ez ditugu ondo egiten, por supuesto, akatsa ditugu guztio bezala, eta zentzu horretan, egurra jaso behar dugu, jasotzen dugu eta arazorik, ez? Baina, gauza litzake, etorkizunari begira kokatzea, ez? Ikusi dugu, agerraldia sekulako tresna dela, eta tresna horrekin nora goaz, ez? Hemen ortzimo bat irekitzen zaigu, eremu askotan, komunikazioan, jendartean, erakundeek, kiroletik, ez? Ikusi ezakegu, euskera frontez berdinetatik landu daitekeela, eta hemen politena dena bideari ez diogula paretarik ikusten, ez dugula mendirik ikusten tartean, baizik eta hemen segulako pasabidea dela eta pasabide hori marraztu behar dugula, ez? Eta hori da nahi duguna dirazi eta jendea jantzi behar duena, ez?
batek jarriko du gauza bat, beste batek beste bat, eta bueno, saiatuko gara envoltorio hori ixten, ez? Nolabait. Eta hor izango da, ez? Hortik aterata egingo dugu ekitalditxo bat, azkeneko ondorioak botatzeko eta etorkizunari begira urren urratsak edo zehazteko, ez? Eta zerbait polita izango da, koloretsua, alaia, eta gero ja jendea hor bukatzen da gogoeta estrategikorako momentua, eta orduan ja cambio de chip eta ondo pasatzera, ez? Jendea bazkaria dago, gero dago Jos Violetaren kantautoren kontzertu txiki bat, gero Pirritx eta Porrotx eta Marimoto datoz arratsaldean, umentzako eta familientzako, eta era berean gero pilota partidua gazte heldu edo nahi duenentzako gozatzeko, ez? Eta gero ja 8:00 aurrera kontzertua. Orduan hori daukagun egitaraua. Ze hori da ez da ibai gauza bada, Euskal Herriaren alde lan egitea, denbora luzez ari zarete langintza horretan, baina Euskaldunok festan ere aditua bagara. Hori da, ez? Eta ikusten dugu ere, ez dela soilik egun bat, gogo eta estrategiko hori emateko baizik eta leku ezberdinetako jendea etorriko da eta nahi duguna da elkarre ezagutzea eta elkarre ezagutzen badu ardo botila baten bueltan primeran edo elkarre ezagutzen badu tailer batetan primeran, ez? Dena uztartu beharra dago, ez? Eta guretzako hori da positiboena. Elkarrizketa baten bueltan, berdin zaite trago bat hartzen, berdin zaite tailerretan, baina jendea harremantzea, ez? Harremantzea beraien artean eta konpartitzea. Hori da askotan falta zaiguna, ez? Falta zaigu gure arteko komunikazio hori, hitz egite hori, eta jendea ezagutzen duzuela benetan, hitz egiten, ez? Hortxe dago, proposamena eginda geratzen da, eta aipatu dugun bezala, ager topaketa hoien inguruko informazio osoa eta tailerretan izen emateko aukera, eta sarrerak erosteko aukera eta beste, agerraldia.eus webunean izango dute gure entzulek. Ibai Sueskun, agerraldiako kidea eta ager topaketen antolakuntzako kidea, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik, eta ondo joan daitezela topaketa horiek. Eskerrik asko. Izan ondo, aio. Segurtasuri zerean katea mozta ez doa. Eta goaz pixkana aurrera segiton Juan Inazio Artxoagarekin aritu behar dugu eta oso kerezpa naiz Nafarroa ingurura egin behar dugu arekin ere. Iraganera, ez dut uste erromatarren ager baskon giro aietara, baina iragan sakon xamarrera. Entzuten duzuen hau kaskezurren azpi sugeak honekin egingo ditu hurrengo minutuak. Babesa saldu digute norbera bere etxea debekuen babesea.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ezken biltzan gezurretan esan dizugu Iruña edo Nafarroa hobesan da agurtu eta Nafarroa bueltan joateko eginela. Okeraz magi biltzan bitzat, Juan Ignacio Artxoagarekin eta bai ez datu digu iritsi orduko, baina Nafarroa eta Iruñara eramango gaituena patata tortilla izango da. Bueno, edo horrelako zerbait Juan Ignaziorekin ezer ez da inoiz zehazki dirudiena, eta ezer ez da inoiz zehazki dirudinaren kontrakoa. Bordabil, nun bait. Maite zaitut, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Gaur gonbidatu berezi eta guztiz, Juan Ignacio Artxoaga ametxekin etorri zaigu. Juan Ignacio Artxoaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo laiz. Oso. Enabil erabat gezurretan, ez da? Patata tortillak eramango gaitu, Nafarro aldera. Bai, ala da. Hemen badago eztabaida bat, eta patata tortilla noren ote den, edo nork asmatu ote zuen, eta eztabaidak ematen du tesi eta lixkar batzuetarako. Bai, bueno, gaina badakizue patata tortilla, hortzear tortilla espainola, esan noizaiola. Eta, bueno, zoritxarrez, ez. Nafar tortilla da. Eta, bueno, hori ez guk esaten degulako, bezik eta dokumentuetan horrela azalditekelako, ez da. Batzuk aserretu bengo dira, Dudik ez. Batzuk aserretuko dira bibider. Bat, patata tortilla espainola ez dela esaten dugulako, eta beste bat, espainola ez dela esateko arrazoia naparra dela, euskalduna dela esaterakoan, eta hor, are gehiago aserretuko da baten bat. Bueno, kontua da, patata tortilla, badakizue, oso ezaguna da, ez hemen bakarrik, baita Europa osoan ere, Espainian oso zabalduta dago, eta turistak Espainira joaten direnean, patata tortilla ezagutu dute, eta Europan asko famatu da. Eta asko famatu da, tortilla espainola izenarekin. Bueno, horren inguruan gero, noski, eta gaur egun hainbeste munduko ez dakit zeren eguna eta ez dakit baki zerena, badakizue edozein aitzeki ona da turismo erakartzeko eta horlako kontutarako, ezta? Eta orduan, patata tortillaren sorburaren inguruan, hor izan dira hainbat eztabaida eta hainbat iruzur ere, danetatik izan baita. Bueno, aurreneko sorburutzat jozan 16. mende bukaeran, 17. hasieran 1604an argitaratutako errezeta liburu bat. Han azaltzezan errezeta bat, eta esate zuten otezan, izan ote zitekeen patata tortillaren lehen arrastoa, ez da. Bueno, urte askotan uste hori izan dute, eta azkenean konturatu ziren konfusio bat zegoela izenarekin. Pentsatu behar da, patata Ameriketatik etorri zenean, ez zegoen horrentzako izenik, eta jendeak gaine, hau zerote da, ezta, gauza berri bat zen. Eta toki askotan, antzekoena iritzi zioten trufari. Tartufo, oindikan italieraz esaten da, eta kartofel alemanikoare hortikan datorrez. Errezeta honetan azaltzezan errezeta bat, eta, ike zuten triskantzagatik, jendeak pentsatu zuen ez da posible, trufakin, haingo xotan garesti dien trufakin olako disparatea egitea, bai. Gero konturatu ziren baietz. Gero konturatu ziren liburua idatzi zan garaian, edo lehen liburuak egiten duen lehen aipamen horren garaian, oraindik artean patata Belgikara iritsi gabe zegoela. Orduan ikusi zuten dudari gabe trufari buruzkoa zala, eta beraz hori baztertu egin zuten. Orduan, hori baztertuta gero, Iruñako dokumentu bat zegoen, eta, hainbat urtetan,
ofizialki, pentsatu izan zen, hori zela zaharrena, ez da? 1817koa da, okerrezpanago, gero komentatuko dugu. Eta urte askotan, hortan egonda gero, alako batean sortu zen, Espainiko nola da, ez naiz, ze izena duen, ikerketa zientifikoa biltzen duen organo hori. CNRS frantzikoaren parekoa dana, ez naiz batzen, bueno, berdin dio, horko... Zesik. Oida. Zesikeko zea, domina paparrean jarrita zuen tipo batek, artikulu bat idatzi zuen, esanez Villanueva de la Serenan zegoela dokumentu bat Nafarrokoa baino zarragoa, 1700 da 80 ez dakizen batekoa, 18. mende bukaerakoa, eta bertan azaltzezala patata tortillaren lehen deskribapena izan zitekeena. Bueno, hori prentxan, irratian, toki guztietan zabalduta gero, kostatu zitzaiten horren zurigarria arkitzea. Ondo izkutatuta zeukaten, eta ez da harritzekoa, esaten dan bezala, arrauz bat gaztan bati bezala, olako antzazuten patata tortillak eta hor deskribatzen zanak, ez da. Alare, aitzeki bezala, aurrea segitu du, eta gaur egun oraindikan, Villanueva de la Serenan badago patata tortillari dedikatutako rotonda bat ere. Bueno, eta hemen daude 12. edizioa tortilla patata lehiaketa, da ofizialki da herriko patroia balitzen. Hori da, eta bere buruari jarri diote, eta naiz eta gero, demostratu den gezur borobila dela, zati, han deskribatzen dena esplikatzeagatik, da patatak birrinduta irinakin nahastu, ore batekin, eta horrekin opil batzuk, eta opil horiek frigitu. Hori ez da patata tortilla. Hori da buñueloa. Hori da patata buñueloa. Baina, hori esplikatzen duen idatzian, eta oso interesantea da baita ere, idatzian nolakoa dantzati da, ilustrazio garaikoa, ez da? Orduan hor juntatzen dira, kondeak eta kondesak eta markesak, ez da baidatzeko nola zer asmatu herria goseak hil ez dadin. Herria, etxu normala baita, eta ez da zer egin behar. Orduan, patatakin zer egingo dugu, nahiko jan sortzeko jendearen zako, ez da? Orduan, burutazio horiek dituzte, biltzen dira, hainbat neskame inguruan dituztela, eta, kozinero bezala bere pintxekin erakusten diete, baina egizu hau eta egizu bestea, eta hori esperimentatu egiten dute, ezta? Eta buñuelo hau eta zutenean, nunbait markesatako batek esan omentzun, ze goxoa geratuko litzateken, arrautza erantxiezkero. Eta hori da, horri, eltze zaizkio, esateko patata tortillaren sorburua hor dagoela. Bueno, en fin, testu ezagutzen danean, parregarria da, aldarrikapena, ezta? Bueno, beraz, aldarrikapena bazter batea utzita, eta gero mantxane beste bat azaldu zen, baina baita ere, berdin eskola berekoa da, ez da? Eta Espainiko hegoaldean oso ohikoa den, frigitzeko, oliotan frigitzeko, buñuelo, txurro, bide hortatikan datoz, bai mantxakua eta bai Badajoseko hau, ez? Bueno, orduan ze gehatze zaigu, gehatze zaigu Nafarrokoa. Nafarroko dokumentua zer da? Oso kuriosoa da, oso histori polita du. Nafarroko dokumentua da, Iruñerriko, aztertu dutenak eta hainbat klabe linguistiko eta etnografiko eta zeakin ondorioztatu dute Iruñerriko baserritarrek idatzitakoa dela, ezta? Bueno, zer da, idatzi bada oso zabala, gutun oso luze bat, idazten diote Nafar gorteei, garai hartan oraindikan Nafarra errege ordetza da, bere estatusa errege ordetzarena da, errege orde bat dago, eta korte batzuk daude, ezta? Orduan, idazten diote karta bat, protesta eginez, Espainiko erregeak galazita zuelako gari soberakina esportatzea. Hori zergatik egiten zen, garai batean, ogilaren prezioa igotzen bazan, kaleak surtan jartze ziren. Bagizue, eta zu emate zitzaion. Orain ez bezala. Orain ez bezala, hori da.
Orduan, kezka handia izatezan, garila eta prezioak eta baju mantentzea, eta baju mantentzeko modu bat zen, esportazioak galaztea. Ordu sobera gina zegoen, eta baserritarrak merk saldu behar izate zuten ogila, eta erregea pozik, eta kaletarra pozik, baina baserritarra ez. Orduan, kejatzeko, egiten dute karta bat, eta esplikatzen dute karta horretan nola bizi dien garai hartako gizarteko estamentu guztiak. Bai apaizak, bai ofiziotako jendeak, bai agintariak, eta bai baserritarrak, ez? Eta deskribatzen du batetik nola jazten diran, deskribatzen du eguneko otordu guztietan bakoitzak zer jaten duen, orduan oso zehaztasun handikoa eta oso politia da. Eta deskribapen horretan azaltzen da, esaten du, afaltzeko, baserritarren etxean, pobrek dialako, afaltzeko, 2 edo 3 arrautz, 5 edo 6 lagunentzat. Eta esplikatzen du, harri xamarra da, eta esaten du, gure etxeko Andrek badakitelako, hain arrautza gutxikin, potolota ederra ateratzen, arrautzo pila, ari jarriz, patata, bertan sartuz, patata, ogi apurrak, erderaz esaten dute, atapurrez de pan. Zeon, atapurrez. Bai, pentsatu behar da, garai hartan Iruña euskalduna dela. Iruña herria, zeharo, euskaldun elebakarrak diela, hango baserritarrak. Eta, atapurrez de pan, eta gero, denetarik. Sukaldean harrapatzen dutena, eta nola bai da, arrautza ugaltzeko, arrautza biderkatzeko modu bat, arrautz gutxikin askorentzako arrautza jateko ilusioa egiteko jendeari. Garai hartan arrautza gutxi dago, gozete garaia da, eta, arrautza lujo handia da, ezta? Eta hor, bertan ikusten da, hori bai dala patada tortillaren deskribapena, ezta? Tortilla bat, gauza asko sartuta, haundigota, potologota, zeagota, jende gehiago jaten eman alizateko. Aipatu, ze urtetaz ari gara? 1917. 17 hori da. Eta, apurrez, hizkuntza aldetik, honek ematen digu baita ere bidea beste gauza bat komentatzeko, eta da, independentzi gerraren testu inguru horretan, Espainiko independentzi gerraren testu inguru horretan, frantsesak Iruña iristen direnean, bandoak, kalean jartzen diren bandoak, euskeraz jartzen dira. Eta, bakarren bat badago hor argitaratuta, interneten sartu ezke, pentsatzen dut, zuzeu.comen, edo uste dute argitaratu zirala olako batzuk, bandoak, frantsesek euskeraz jartzen dituzte, Iruñeko kaletan jartzen dituzten afixoiek. Kuriosoa baita ere, eta polita datu bezala. She broke down the other day, you know, some things in life may change, and some things, they stay the same. Like time. Bai, orduan, bai deskribapenaren aldetik, deskribapena bete-betean da patata tortilla batena, naiz eta tortilla zaparte, patata zaparte gauza gehiago dauzkan, eta nik hemen konsulta batzuk eginda, hemengo zar batzuk esan diate, bai, nea monak patata zaparte, ogi apurrak ere, ogi zarrak, bai. Ogi zarrak, ogi apurrekin eta jartze zituztela. Atapurrez jartze zizkion? Bai. Hemengo zar baten amonak bagara matza 19. Mende amaierara, ez da? Bai. Beraz, jaioteguna, bai. Bai. Gure atxonatako bat 1882 jaio zen, eta, hori, baina igaztea iz, zahar baten atxona, 19. mendi erdiraino, Erdiraino, ez. Ia. Beraz, ondorioz da dezakegu eta Juan Ignacio Artxoagaren ikerketen bermea du. Ezin dugula Vilanova de la Serenara, Juan. Ez, gero gainea badea, testuinguru aldetik ere, hor badago, Espainiako idazle famosoa, garai horretan Benito Pérez Galdós, eta arek egiten du karlista den deskribapen bat, eta ikusten da, lehen karlista den garaian, 1830 inguru hortan, oraindik patata, ez dela oso ezaguna, zeren deskribatzen du momentu batean patata ematen dietela
jateko, soldadu eta hau zer da, eta jendeak ez du ezagutzen oraindikan. Beraz, fetxa horretan, 1817ko horretan, izango ziren astapenak. Nik entzuna nuen, Zumalakarregik eta tortillaren patadan historiak zer ikusia zutela, hoi entzuna nuen. Lehien da, bueno, han Bilbon asmatu mentzan, gauza on guztiak bezala, baina ez, badirudi hau Iruñerrian asmatu. Bilbon kalimotxoa. Algortan. Bueno, Bilbo ondian. Hazi gastronomiko etorri garen gan. And what I am to you is not real. Eta gero, gorri bili ginen, oindala urte pare bat edo, tortillaren kontu horiek zabaltzen, hor Bizkaiko kultur elkarte baten, Mikoleta kultur elkartearen eskutik, eta saiatu ginen, eta, baina jendeak ez zuen nola interes handilekin hartu. Baina oso interesgarria da, gastronomia aldetik ere, hasten baldin bazara, patata tortilla ikusten ez patata eta arrautza bakarrik bezala, baizik eta sartu dakizkioken gauza asko eta diferenteekin egindako zea bezala, iken gendun ogizarrak esnetan jarri, eta gu erantzi, edo ogizarrak ardotan busti, ardo beltzatan bustita. Nik hori atxonari egiten ikusi diot, eta tarteka oraindik egiten dut, gozena izenean. Bai, ez, baina patata tortillari eransteko, patatakin batera. Nik bere horretan jateko. Ardotan ogia busti eta. Ardoa ez, baina galleta bai. Galleta bai. Is that all you need? Bai. Bueno, eta gero kuriosidade bezala, horretan genbiltzala eta lehen aitatu dudan aurren sukalde, errezeta liburu horretan patata tortillaren kontu horiek ikertzen ari ginala, salduko eta Euskal Herriko errezetari zarrena. Ui. Eta zein da Euskal Herriko errezetarik zaharrena? Euskal Herriko errezetarik zaharrena azaltzen da liburu honetan, 1604an idatzitakoa, Belgikako Liejako errege gidoi printzearen sukaldariak idatzia, eta da latinezkoak alde batera utzita, monastegitan eta lehenago bazan, hizkuntz ez latinez Europan idatzitako lehenbiziko errezeta liburua. Liburu horretan azaltzen da postre bat, turto de Bizkai deitzen dana. Alegia, Bizkai garai hartan euskal esan nahi du, ez Bizkaia bakarrik. Turto de Bizkai izango litzakena euskal tarta, izango litzatekena. Eta, hortxe daukagu gure txokoa euskaldunak erregeta printzeen mailean. Eta tarta... Ez pentsa dana babarruna eta baserritako... Eta marmitakoa, eta... Sukaldaritza xumea danik, erregeta printzeen mailean ere, euskal tarta izan da, 16. mendez, geroztik. Baina tartanen inguruan, arkatu. Ez, esan berroen, orain ere etortzen direla errege printzeak Euskal Herrira hemengo jatetxea garestitara jatera, beraz, ez direla gauzak asko aldatu. Hau Belgikan da, gainea, ez da, Europan da, zazuela pentsa. Baina, esan berroen tartaren inguruko xeetasun hauek gorde ingo ditugula, beste bisita batean Juan Ignacio kontatu beharko digu, zer kosatzen duen tarta, eta akaso tarta... Egiten saiatuko gara? Aurreratu dezakegu, honen berri eman genuen garaian, osatu gendun, edo saiatu ginen osatzen, baita ere Mikoleta kultur talde honen eskutik antzatik nahi dugu euskeraren aldeko ekimenen bat edo tarta horrekin lotuta montatu, eta, kontua da, 16. mendean errezeta liburuak etzirala gaur egun bezalakoak, dana ez dute esplikatzen. Beti bazan sekretu zea bat, parte bat esplikatze ez dana, ez? Eta orduan, hortxe daude osagarriak eta hori dana, baina tartan nola egiten dan, edo nola egiten zen ez dakigu. Eta horri biligia, 3 urtetan, hainbat profesionalekin alkarlanian, eta, laster aterako da tarta nola uste dugun zela,
eta, bueno, hortxe egin dugu erdibide bat, parte parte historikoa eta gaur egungo bete behar komertzialen artean, baina zarraren nik uste oso antzeko zerbait aterako dela. Ze ondo. Eta laster aurkeztuko du, eta oso goxoa da. Oso goxoa da, ja probatuta daukago. Claro. Eta benetan oso goxoa, oso berezia eta oso diferentea da. Orduan, bueno, behin kutuku probatu genuen, eta orain tukatu zaigu pastela jata. Bien, aitzakilekin. Juan Ignacio Artxaga, placer bat, segi ondo, eta aste pare batean edo izango du berriz ere elkarren berri. Oso ondo, nahi zuen arte. Zu horatzen zea Yes izeneko talde batetaz? Yes? Yes. Gerora Vangelisekin erabestu zuen, Jon Andersonek. Ez da? Ez dugu ezagutzen. Besterik gabe gaurko egunez jaio zen Jon Anderson, eta hola rock vokal kurioso xamarra egin zuten, 70 markadan. Eta egizan musikagile tajuzkoak, eta gero aletxean jartzeko modukoak ere beste gare bateko musika, baina musika ona. Juan Ignacio, mila esker. Venga, adio. Eta izue, zer dezu goiuri? Izerrez, jolasteko gogoa. Jolasteko zertara. Metxekin. Segi, goiuri, bihar arte. Agur. Eta gu bagoaz esan da bezala gaurko egunez jaio zen Jon Anderson, abeslaria, konposatzailea, musikaria, eta ez da egit rock progresiboaren, eta handik aurrerako, ez da egit rock vokalean ere indako hainbat ez da egit, ikerketarako espazioaren arduradunetako. Esan da bezala, Jazzekin, Bakarka, Vangelisekin, Michael Fieldekin ere alako kolaborazek egin ditu eta mundu erdiarekin, eta gaurko egunez jaio zen, eta gaur 77 urte bete ditu. Bere kantu honekin agurtuko zaituztegu, I've seen all good people. Julen goiko txarbe gozo, atorren aste artera arte? Ez, jaida. Uf. Engantzatuko gulena hori. Tira, bueno Aio. Eta zuri entzule, bihar arratsaleko 4:05 hemen izango gara bueltan orain, lekukoa Ariako lankidek hartuko digute. Azken ordua ezagutu eta informazioaren ari horri tinko heltzeko. Squares, send an instant karma to me.
Keep calm and bigarren kafea.